Ikurriña bakeizue WhatsApp aplikazioa badaola? Bai, nik sinatu nun eskaera bat aspaldi. Ez dakit, iritsi jano. Ba ez dut uste eskaera hori onartu zanik. Baina modu ezkutuko baten edo bilatzeko zailago baten ustet ikurriña nunbait ageri dala. Aber baten batek aurkitzen zuen. Seguro bila izatela, omezuk erantzuten aizaten. Jazta. Hau da, aurkitu dut. Bai, bueno, baina oso txikia da, beste bandera baten barruan dago. Hau da, ez? Hau. Hoi da, hoixe da. Hoixe da, bai. Ba, bandera hau Ipar Ameriketako San Pierre da Mikelune uhartetako bandera da. Frantziar lurreko mendie, baino bigarren bandera bate badaukate. Eta garai baten bertara euskaldun asko juntzielako, omen daukate ikurriñaren irudi hori. Frontoiak eba omen dozkea.